gure esne makina hau, salmentarako esne makina hau, bertan hartzeko aukera eman digulako. Bueno, ekimen hau duela urtebete jarri zuten Elizondon horrelako makina bat, esnea zuzenean saltzeko makina bat, eta gu pixka bat orduan jakin genuen zer zegoen, ordu arte ez genukan makina horren berririk. Orduan, beraiekin harremanetan jarri eta pixka bat hasi ginean ikusten, ze posibilitatea izango genuken makina hau guk ere jartzeko. Egia esan guk ja 4 belaunaldi daramatzagu salmenta zuzena egiten, eta beti saldu izan dugu zuzenean esnea. Lehen marmitetan, gure atxun amonak, amak eta bar, eta gero gu hasi ginen baita ere esnea poltsetan sartuta saltzen. Lehenengo esnea zan gordina, eta gero ja 2008 hasi ginen esnea pasteurizatuta saltzen poltsetan. Eta ikusten duguna da, nolabait salmenta zuzena dela gure irtenbidea. Eta horren inguruan, Elizondokein harremanetan jarri eta bar, eta lortu dugu, edo bentsat gaur gauzatu da, ordizian makina hau jartzea. Salmenta zuzen honetan, beste produktu gehiago saldu aldeitezke? Bueno, nik ez dakit ziur, nik uste badaudela, makinak badaudela baita ere gazta saltzeko eta beste produktu ezberdin batzuk saltzeko. Hau justu espreski da esnea saltzeko makina da. Baina horrelako makina antzekoak badaude baita ere gazta eta beste produktu batzuk saltzeko ere bai. Eta zein da makina honen funtzionamentua? Bueno, funtzionamentua guk jarri dugu alde batetik esnea hartzeko posibilitatea eta gero baita ere botelak erosteko posibilitatea. Guk bai animatu nahi dugula jendea edo etxetik ekartzeko botella edo bertan erosi baino gero botelak erabiltzeko. Azken batean zaborrak izugarrizko pilaka egiten ari gara eta nolabait hori ekiditu beharko genduke. Orduan botella erosteko aukera ematen du, botella bat sartzen da dirua, 50 zentimo balio du botella bakoitzak, dirua sartzen da, botella bat hartzen da eta ondoren ia joten gara esnea hartzera. Esnea hartu daiteke, litro bat hartu daiteke, litro batek euro bat balioko du, eta hartu daiteke baitere litro erdi bat, edo litro eta erdi, edo 2 litro, bakoitzak nahi duena hartu daiteke. Orduan dirua sartzen dugu, atetxoa zabaltzen dugu, botila jartzen dugu kanilaren azpian, eta ematen diogu start botoi berdeari. Orduan botoi berde horri eman, eta ia esnea ateratzen hasten da. Botella betetzen da, eta ia norbera bakoitza dihoa etxera bere esnearekin. Eta zein da ordizin jartzeko arrazoia? Bueno, ordizik nik uste ordiziko herriak dauka tradizio handi bat, salmenta duzaren inguruan tradizio handi bat dauka, bai merkatuak, bai ekimen ezberdinak, eta guk pixka eta baita ere igual Goierri aldeko igual herri referentziala da ordizia. Orduan, pixkat arrazoi guzti horiengatik, jarri dugu ordizian.